guztia. Ez beste kontu batekin. Bai, bueno. Tolosaldea lanbide heziketako ikastetxe integratua, belaunaldi ezberdinena. Enpresekin betidanik izan dugun harreman sendo eta estuari esker, lan eskain. Proiektuaren helburua aluminiozko soldaduratan teknifikazio altua lortzea soldadurak oso eta egin behar dizkigun probak onak izan behar hasieratik. Zela oso kostosa delako berri beti konpondu eta eta eventualan bitartez ikasle fundien Orduan hau da, begira, hau da etxe bizitzatako bako mesura, nire naiz elektrikoa, lehendakari, baina domotika sartzeko beldur hori, baina low costen bidez, esfortzu ekonomiko handi gabe, aukera dago domotika sartzeko. Orduan, zuk igual... Eta gaparriko klasean, azkenen, hemen dauzkagun ekipamendu desberdinekin, automatizazioari dagokio esparru desberdinak ikuitzen dugu, bale? Hemen ikustez, hemen pieza hartu eta eraman dutena dagokion tokia, kuntza dagokion igual azalduko diezu lehendakariari oso erabilgarria sentitu nintzen, bale? Eta hemen biotinta honetan egongozean 10 zelulak dira. Listo. Bai, katu.